Gure ana Ibaibarriaga auzoraino joan da. Ibaibarriaga auzoko gazteek eskaera bat egin nahi diote udalari. Aurrera ana, hor altzaude. Bai Bakarne, hemen nago Ibaibarriaga auzoan. Bukatu alda gazteen bilera. Bai, duela minutu bat bukatu da. Kontaiguzu, zertaz hitz egin dute? Ikusentzulea adiskideok. Esan bezala, Ibaibarriagako gazteek bilera bat egin dute udalari eskaera bat egiteko. Auzoko gazteek ikusten ari zareten esparrua nahi dute jolastoki bat egiteko. Gazteak bi orduz egon dira bilduta eta azkenean gutun bat adostu dute. Nik gutuna eskatu diet zuei haren berri emateko. Hauxe da gutuna. Ikusten duzuen bezala, orrialdea sustraiak gazte taldearena da. Hemen daude euren ezaugarria eta helbidea. Katxinbenta kalea 2, 54.321 Artezoro Bizkaia. Orrialdearen goialdean, eskuinean, hartzailearen datuak jasotzen dira. Igone Laskurain Arnau, Kultura Zinegotzia, Artezoroko Udala, Benito Lan kalea 20, 12.345 Artezoro Bizkaia. Jarraian, sarrerako agurra dator. Andre Agurgarria. Agurraren ostean, testua dator. Testuaren hasieran gaiaren berri ematen da. Ibaibarriaga auzoko gazte taldea gara. Gure izena sustraiak da. Gutun hau medio, zuregana jotzen dugu gure auzoko esparru bat eskatzeko. Esparru hori jolastoki bat egiteko nahi dugu. Ondoren, gutunaren helburua adierazten da. Ibaibarriagako gazte taldea orain dela 3 urte sortu zen. Auzoko gazteriari aisialdietarako aukera berriak eskaintzeko. 3 urte hauetan ekintza kultural ugari bideratu dugu. Bukatzeko ondorioa, laburpena eta proposamena azaltzen dira. Ekintza kulturalak zabaltzeko behar beharrezkoa iruditzen zaigu Iraineta kalean daukazuen esparrua, jolastoki bat egiteko. Beraz, idazki honekin batera, esparrua non dagoen eta bertan egin nahi dugun jolastokiari buruzko gure asmoa azaltzeko txosten bat bidaltzen dizut. Sustraiak gazte taldearen izenean jaso itzazu gure eskerrak. Testuaren ondoren azken hitzak datoz. Horren bestez, agur. Jarraian, tokia eta eguna datoz. Artezoron, 2000. Urteko azaroaren 23an. Azpian, tarte bat utzi dute sinadura jartzeko. Sinaduraren azpian, igorlearen datuak jarri dituzte. Ane Saskiaga, sustraiak gazte taldeko arduraduna. Gutunaren behealdean, ohartxo bat dator. Alba duzu, Ibaibarriagako jaiak baino lehen erantzun. Gutunarekin batera, Ibaibarriagako gazteek txosten bat igorriko diote udaleko kultura zinegotziari. Hauxe da txostena. Hauxe izan da dena Ibaibarriaga auzotik, Ana Miru Mirutegiarentzat. Eskerrik asko ana informazioagatik. Orain zatoz bilerara. Bai, oraintzenoa Bakarne, 2 minutu barru antxe izango naiz. Entzun duzue. Orain Mirutegiakook bilera bat daukagu. Gaurko Mirutegia beraz hementxe utziko dugu. Aio.